Bajaren prentsaurrekoa egingo dugu orain. Buenos días, vamos a hacer la rueda de prensa de la película de sección oficial fuera de concurso Mi Gran Noche, y para ello tenemos pues un amplio elenco en la mesa. Tenemos a su director Alex de la Iglesia, productor Enrique Cerezo, director de Televisión Española José Ramón Díez. Tenemos a los actores y actrices Carolina Bang, Rafael, Mario Casas, Blanca Suárez, Carlos Areces, Carmen Machi, Santiago Segura, Hugo Silva, Terele Pávez y Jaime Ordóñez, y también al músico Joan Valent y Axel Kuschewaski, productor de Telefónica Estudios. Y todos ellos lo que desean ya es escuchar la primera pregunta. Así que, por favor, levanten la mano rápido. A ver, aquí un micrófono por el centro rápido. Ahí. Enhorabuena por tan maravillosa película. Esta es una pregunta para Alex. Esa camiseta del regidor sobre las minas antipersona en Colombia, ¿es un guiño a la paz de Colombia o a lo bien que te las pasaba allí? Pues mira, había un clima de libertad considerable en la película y era una camiseta suya. Yo creo que la llevó él porque le gustaba. Sí, pasa el micrófono, por favor, ahí. Sí. Buenos días a todos. Egunon denoi, zorionak, oso ongi pasatu nuen atzo filmarekin, esplosiboa iruditzen zait, eta galdetu nuen zuen, Alex, zure film belarlangiarrena da, eta nola lortu duzu erritmoa inoiz ez galtzea, eta estilo hain desberdinetako aktoreak elkartzea, eta Rafaelentzako galdera da, inork ezin du zurekin bukatu, Rafael? Ezinezkoa da, zurekin amaitzea, ez, inork ezin du, ez. Rafaelen sekretoa da humorea, ez da, lanean bizitzan, ez dago beste erremediorik, humorerik ez daukana nunbait erose behar du, zeren hori gabe gaur egun ez dago bizitzerik. Bueno, la pregunta, ante todo... Galdera, batez ere eskerrik asko Kontxita konparazioagatik, baina, tira, Berlanga gehiago errespetatzen dut halako adjetibo bat nire gaina jartzeko. Eta filma horrela da, eta horrela atera da, eta bai, arnasten du halako kontzeptu bat, gogoa dudana, alegia kostumbrista da filma. Badaude personaia multzo bat, nik uste dute egoera errekonozitu egiten dutela ikusleek, baina ez gehiago errespetatzen du Berlanga izena. Hola, buenos días. Kaixo, egunon, lehenik eta behin zorionak talde osoari, atzo printzipal antzokian dena parreak eta algarak ziren, eta dene galdetu nizueke, baina galdetuko diet Alexi eta Rafaeli bi galdera labur. Alex, uste dut film honen gauza honetako bat, baina personalean da zure gaitasuna esplikatu ahal izateko tramak eta azpitramak. Naiz eta artista handi bazen neukan film honetan, hemen ere daukazuna, eta hain modu esplizituan erakutsi gabe, ez dugu ikusten hainbeste estenatan, baina gaitasun hori filma kontatu ahal izateko horrelako figura itzela, eta, Rafaelen figura, eta hori aldaz arretik kalkulatuta zeneukan, produkzioan, eta gero, Rafaeli galdetu nahi diot, sentitu alzara berriro interprete, naiz eta jakin badaki film asko egin dituzula, batez ere zure karreraren hasieran, eta ongi jakin arren interpretari ona izan zarela musikan, beraz zorionak. Ez du hasi, ez, lehenbizi da eduak. ¿Cuál era la pregunta, perdón? Nola zan galdera? Arkatu. Hombre, una de las cosas más bonitas de la película... Filmaren gauza politenetako bat, eta gisa honetako zineman, gogoko oso dudana,
da pertsonaia multzo handi bat biltzea egoera, muturreko egoera batean, eta izan daitezke errebelde talde bat, La Estrella de la Muerten, eta hemen daukagu Dark Rideren papera egiten du filmean, eta grabazio estudio hori da alako eriotzaren izar bat. Orduan, nola elkartzen den hori? Nik uste dut, personaia edo antzezle bakoitzak bere lurraldea defendatzen duela. Orduan, agian, elkarren aurkako indar hoiei eske eusten dio eraikinak, hori ideia, alegia kontrasankorrak diren osagarriak sortzea, eraikinari eutsi dizaioten. Eta niri dagokidanez, esango dizut, oso zortedun sentitzen naizela, itzuli ahal izan du naizelako plato batera, zinema egitera, eta gehiago Alexekin, oso ongi sentitu naiz, eta nabarmendu nahi nuke, filmaz gain, oso lagunduta sentitu naizela, antzezle miresgarri hauengatik. Zeren eta gari batean zinema beste modu batean egiten zen. Murritzagoa zen, kamerino batean sartzen ninduten, ez nindun inork ikusten, ateatzen ninduten ez denarako, eta berriro kamerinora, eta horrela izaten zen lehen. Eta grabatzen zen kamara batekin, orain grabatzen da agian 20, edo 12rekin, edo beharrezkoa direnekin. Eta zure lankideak ez dituzu bakarrik ikusten, lehen ez dizuten ez da replika ematen ere. Zure replika zuzendariak zen eukan, eta orain izan dut lankide zoragarri batzuk ezagutzeko, eta denak elkarlanean jardun dute, haiek egin dute filmanik, nik eramaten utzi diot nire buruari, denek emaiten minutan nago, eta ze pozik nago film hau egin izanaz. Kaixo, egunon. Bi galdera Alexentzat, lehenbizikoa, nola lortu zenuen Rafael konpentzitzea itzulera honetarako, eta gero film hau, zuk beti egiten duzu Espainia groteskoaren alako portreta bat, eta kasu honetan ere bai, badaude ekoizle ustelak, Suiza dago, ohiko kaosa zure filmetan, eta nahi nuke pixka bat hitz egitea herrialdearen fotografiaz, eta Rafael galdetu genioke nolakoak diren benetan, Gabon Zaharreko programak nolakoak diren benetan. Bueno, la primera pregunta... Lehenbiziko galdera. Bueno, con respecto a cómo convencía Rafael, pues... Nola konbentzitu nuen, Rafael? Bueno, egia esan, hasieran, nik nahiko bildurtuta nengoen, ze gidoia idatzi genuen, eta bukatu genuen, botean pensatu nahizu, eta ez ez esaten badu honek, erori egiten zaigu filma. Egin beharko genuke, tiradera batean gorde, ez zegoen beste aukerarik, ez zegoen ordezkorik. Esaten genuen Julio Iglesias, orduan, irudika dezakezue, afaltzen ari ginen, Enrique ere zegoen, eta oso bildurtuta. Zeirutu zaizu? Eta esan zuen, ongi, eta orduan elkarri begiratu eta zer, ez zen nahikoa, ongi hori, genuen sinaduraren bat, edo zerbait ez? Paperen bat sinatzea. Eta zer orduan zen filma egingo duzu? Bai. Baina bere horretan, gidoian datorren bezala? Egingo dugu hor jartzen duen guztia? Bai, oso gustatzen zait. Izugarri gustatzen zait. Eta nola izan daiteken hain handia, ez? Nik uste dut, persona bat ez esan daiteken gauza honena da eskuzabalena dela, eta Rafael ezagutu dudan persona eskuzabalena. Niri galdetu didazun horretaz, esan beharra daukat, ez dudala urte amaierako programarik egin, batean bakarrik egin nintzen, kantatu egiten nuen bakarrik. Nik egiten nuen Gaboneko programa, eta hori, eta ikusleak oso bestelakoak dira. Ikusleak gehiago ikusleak dira. Urte amaieran badirudi pixka bat divertigarriagoak direla. Ez, dezentoagoa ziren nire ikusleak.
bide batez aprobetxatuko dut, aurten berriro egingo dut Gaboneko programa, baino oso bestelakoa suposatzen da dere etxetik dagoela, ez dago ikuslerik, lagunekin egongo naiz, beraz, gauza berri samarra izango da. Benetan nahi da esaten, hori horrela izango da. Filmaren parte bada. Bai. Nik nahi nuke programarekin lankide guztiak, kantari ez aparte, nik nahi nuke antzezleekin. Beraz, nirekin kantatzera osartzen denak eskubidea dauka etortzeko. Eta barkatu, galderaren bigarren partea, bai, aipatu duzu nire film guztietan badagoela lako isla bat, ez? Egoera sozial batena, eta inguruan daukazunarena, eta zenioen hau komedia groteskoa zen, jakinen nuke zen nolako, ze bestelako komedia mota dagoen, nik ez hau zentudan bakarra da groteskoa, eta gizarte baten portreta izan behar du, edo komedia bat, edo farsa bat. Are gehiago kasu honetan, nire ustez, bizit irauteko modu honena da, gauzak hartzea alako algara batekin, zeren eta egoera, ez dakit nork esaten zuen beketek edo, egoera hain etxia denean, geratzen den konponbide bakarra da algara bat, beraz, libera gaitezen komedia batekin. Zorionak, talde osoari atzo parre asko egin genuen, beharrezko genuen, ze drama asko ikusi dugu, beraz zorionak gauzatxo bat. Jakin nahi nuke ea proiekturen bat duzun Donostian film bat egiteko, dena Donostian egiteko. Eskerrik asko. Ona etortzen garen bakoitzean pentsatu egiten dugu. Nola egon hemen denbora gehiago, ez zinemaldian baizik eta etengabe. Eta bai noski oso leku zinematografikoa da, baina film asko egin dira onak hemen, eta orduan ez dakit. Nik ez. Izketan ari ginen. Rafaelek dio, zinemarena, existitzen du, eta nahi ditu film gehiago egin, eta pasatzen genuen bat egitea, bat terrorezko film bat egitea, eta serial killer baten historia, Lecter batena, Hannibal Lecter, eta ongi diokio Rafaeli, eta izen buruare bagen euken, Rafaelen Berrokita Maritzal. Barkatu, zorionak filmagatik, eskerrik asko, oso divertigarria da, baina zinemagile guztiek esaten dute karreraren hasieratik amaira arte ari direla beren estilua bilatzen. Orduan, iaz edo aurrekoan ikusi genuenean Zugramordiko sorginak, bi film zeuden, batazan hasiera, eta hor testuingurua ikusten da, eta gero festa handi ura azkenean zorabetuta gehatzen zinen sorgin guztiekin, eta nire ditu zait film honen estiloa esan dute, divertitu nahi zela, baina artera Zugramordikoaren azkenekoaren estiloa dela, zure estiloa alda. Eta uste dut Rafael ez dela bere personaia, da Ales de la Iglesiaren personaia bat, berarentzat idatzi duena, eta Rafael, ongi sentitzen zara, fabrikatu dizuten personaia horretan, oso keinu zalea zara, oso apasionatua zara, eszenategia, edo erabea, eta oso, hori dena berak fabrikatu dizu, bai. Bai, berak fabrikatu dit, baina ni ez naiz horrelakoa, ni bestelakoa naiz, ni naiz zura, hain zuzen, Josoiakel, baina ezaguten baititut horrelakoak diren batzuk, ongi egonda haiei erreparatzea, eta horri esker. Bai, pekatua, baina ez pekatariak. Ez, baina oso gustura sentitu naiz papera egiten, oso zoriontsu. Eta estilo hori dagokionez, ez dakit zuzendari asko dagoen, bere estiloaz mintzatzen dena, oso pretenziosoa izango lizateke, absurdoa. Ze hori bai, nik maniak dauzkat,
eta behar bada, bai, agian, festa kontzeptu horrek liluratu egiten nau, eta uste dut zinemak badaukala horretatik pixka bat, film batek izan beharko lukela festa bat bazela, eta ez dakidana da, ze musika jarriko nukeen festa horretan, baina saiatuko naiz gustatzen zaizkidan gauza jartzea, baina baita beste gustatzen zaizkienak ere, ze jendeak dantza egitea nahi dut, orduan tarteko erdiko leku hori aurkitu behar du intzun nahi ditudanen eta jendeak dantzaraziko dituenen arteko oreka hori. Zorionak, denei, atzo mundu guztia izan dantzan, parrean, ia zen zuten, zergatik ez ginen jun, eta nik ere esan nun, zergatik ez ginen inor aurkezten, nik hasiko aterako nintzateken eszenategia, gauzak animatzera. Uste dut zure komedia ondora duena eta biribilena, terroreaz aparte, uste dut antzesle guztiek daukatela oso itxura hona ematen dutela, eta uste dut blaitu egiten gaituela haiekiko duzun amodioa, eta baldera pare bat, Rafaeli, groteskoagoa izan balitz, loteria iragarkia Ales de la Iglesiak egin izana, are groteskoago izango litzateken, amarillo hori, palmerak dituzu, Los 33 filma daukazu, badirudi azkenik Mario Casasen urtea izango dela, espero nuen, eta nola txidea zaiokozun horri, eta Tereleri eta Blankari aipatu naiz dizuet, oso kimika ona daukazuela, eta galdetu nahi dizuet nola sentitu zareten hainbeste aktoreen artean, elkarrekin eta Blankari eta Tereleri gehiago ikusi nahi zaituzte zineman, eta espero dut gehiago agertzea, batez ere komedian, ze uste dut Blanka aurkitu duzula honen azaren generoa, eskerrik asko denei. Zein zan lehenbizikoa? Egun tetriko batez ari zara. Goizeko lauetan, hotzak dardaraz, denok. Kaballe Andrearekin, gizdajoa, gajoa, bertan hilko zena. Nik hori atzean utzi dut, mesedez. Hala ere, produzio horri eskertu behar nahi zaio izan dela loteriaren historian spot ikusiena. Eskerrik asko, oso hitz politak esan dituzu. Nahi nuke Terererekin milioika film banatzen jarraitzea, gainerakoekin ere, eta kontziditzen jarraitzea, kontziditu dut zarrotik ezagutzen nuen jendearekin, eta beste batzuk ez, Alex esate baterako, eta ojala film eta komedia gehiago izan daitezen. Ez dakit nire urte honena den, edo ez, baino azken batean da sortea izatea bi kasu horietan Alexekin, Zugarramordin eta orain Migran Notxenekin, opari zen dizkidala pertsonaia bodatzu nirekin zerikusirik ez daukatenak, eta nire irudia, nik uste du pertsonaia, beti egon dela nire baitan, baina Alexek utzi dit kanporatzen. Baina tira azken batean eskertu egin behar dut, eta sorte handia da familia handi honekin lan egiten jarraitzea, eta Alex gauza bat egiten du oso polita, da familia handi hori osatzen duela, eta ja deitzen digutela antzesle berei, eta esan dezaket hemen gauden guztiak, bizitza utzi dugula filma egiten, oso ongi pasatu dugu, eta orain jendea goza dezala eta parra egin dezala, ze filma fantastikoa da. Egunon zorionak filmagatik, talde osoari, antzazle galdetu nahi nien,
esate baterako Carmen Matxiri eta Arezesi, hain film eroan zein izan da Parre gehien egin duzuen estena, eta Alexi zein izan den filmatzen zailena izan den estena. Nik oso ongi pasatu nuen, naiz eta kubikulu hartan sartuta egotea zen, eta taldeko kideek bota egin zutenean, dana gainera etorri zitzaidan Santirekin eta Carmenekin, eta uste nuen bizia galduken nuela, benetan, hoi dana gainera erortzen. Alexen film batean harrigarria da. Ez, baina nire kasuan dena ziren pintzera da morbosakoak, Alexek eman zizkidanak, baina bai erori egiten denean, kamioia erortzen denean, une hori oso gustuko dut. Nik Alexekin egin ditudan filmen artean, bizitza gutxi, arrisku gutxikien izan denez, oso ongi pasatu dut tarte askotan. Oso gustuko ditut Rafaelekin errodatutako estena guztiak, Kamerinoan, zeren eta ni oso fan nintzen, jarraitzen dut izaten, baina ez nekien, zer topatuko nuen. Kimika txarra izan genezaken, eta baina ez gauza oso ongi joan zen, eta oso ongi pasatu genuen, estena haiek guztiak egiten. Baina modu berezian gogoan dut, suposatzen dut denok ikusi duzula filma, halako batean Alfonso ensaiatzen ari da noiz hautsiko duen kristala, bai? Eta hori Rafaelek askotan egiten du bere ikuskizunean, eta ikustean zein lodia zen kristala esaten zuen hori ezala hautsiko, baina Alexek zioen baietz, hautsi egingo dela baietz. Eta horri bilez iran, gauzak botatzen kristalen aurka ezan hausten, aurkiak eta dena, uste dut hauzkenean, grabatzen ari ez ginenean hautsi zela, eta asko gustatzen zait. Hemen, Jaimeri eman nion belarrondoko bat, oso jan batek bezala jan zuen, profesional batek bezala. Niretzat Blankarekin lan egitea oso polita izan da. Nik ez bai nion ezagutzen alderdi hori, oso personaia berezia da, personalitate handikoa, nik oso ongi pasatu nuen, bakarrik berari begiratuz. Eta film honetan lan egitea niretzat gauza berezia izan da, zeia edadetua naiz, eta niri gertatu izan zait, bizi izan dudala, Alexen zuzendaritza bat, lehen oso kontzientez nintzena, bizi izan dut, nola saltzen zituen txotxongilo batzuk, edo panpina batzuk, halako batean, eta jolastu daiekin, orain bota egiten zaitut, eta sentitu dut maisutasun hori, zuzendari batek egiten duenean film bat osagai guztiekin, eta amendik beak oso ondo pasatzen du, eta besteok ere bai, eta jolasentan ibili da, ezin duzu jendea hartu, eta hau dana erori ez dakiz eroi guztia, erritmo hori, korrik, eta badirudi bi egunetan egin duela filma, eta bi egunetan egin da, irtengo zina ezin zenuela gehiago, eta hori guztia hartu dugu denok, iruditzen zait filma dela maisulan bat, zuzendari bat, ala dominatzea ritmoa, eta pertsonaia bakoitzari bere existentzia, bere nortasuna ematea, eta oso zoriontsunago besteak ja ezagutzen nituen, denak maite ditut, eta zaindu egiten naute, adinekoa naiz, eta ez daukat beste zer esatekorrik. Zoragarria da hemen egotea. Eskerrik asko Terele. Asko gustatu zait errepartoa antzesle taldea, oso ongi izaduete denok, eta gehien gustatu zaidana izan da ikustea nola antzesle guztiak ongi pasatzen ari zaretela. Ari zarete zeure buruaz parre egiten, pertsonaiaz, eta jakin nahi nuen ea benetan horrela izan den, Carmen, aparta zaude egiten duzun edozein gauzatan, eta daukazu ironiaren eta humore beltzaren menderatu egiten dituzu horiek. Eta oso gogoko dut, eta dirudien bezain divertigarria izan da barrutik?
Tira, lana horregatik da, lana, ez? Nik uste, divertigarri izan edo, ez? Hori jendea planteatzen du, baina diruan, buruan daukala, komedia bat ikustean, jendea esaten duzte, ondo pasatuko zenuten, ez da? Gauza bera gertatzen da figuranteekin, ari direla, ongi pasatzen direla itxurak egiten, eta gero ikusten duzu nolakoa den hori, infernu bat. Pelikuletan gauza berbera gertatzen da. Filmaketa ez da erraza izan, oso gogorra izan da, oso korapilatsua, filmatzeko orduan, egunero zen alako borroka bat, atea behar genituen plano guztiak ateatzeko, oso errealizazioa lorrean oso korapilatsua derako. Baina ala ere, lanean ari zarenean eta gustura ari zarenean, ongi pasatzen duzu filma egiten. Beraz, uste dut oso ongi pasatu dugula, demagun oso ongi pasatu dugula Vietnamen. Izan dira, Vietnamen oporrak izatea bezala. Kaixo, galdera bat, Alexentzat. Atzo, parre egiteaz gain eta asko egin nuen, oso identifikatu nintzen filmarekin, eta pentsatzen dut, irudikatzen dut, ni bezala telebistan lan egin duen jende asko, ere identifikatuta sentitu dela, batez ere gamutzarreko espezialak egin ditugunok. Eta galdetu nizun, zenbat dagoen autobiografiakotik gidoi horretan, zenez eta esageratua iruditu jendeari, telebista da hori eta gehiago, eta gero galdera bat Blanca Suarezentzat, zein neurritan identifikaz zaitezke zure bezalako pertsonaia batekin? Eskerrik asko galderagatik. Ni harro nago horretaz, eta telebistan lan egiten duen jende asko gauza bera esan dit. Alegia oso hurbil zeudela filmeko une askotan, ez bakarri telebistan lan egiten dutenentzat, baita filmetan, baita filmaketetan ari garen ontzat ere, figurante asko daudenean, gauza koropilatu egiten dira eta horrela koropilatzen dira. Eta filmak islatzen du oro bat, egoera oso hurbila teknikarientzat eta telebistan lan egiten duen jendearentzat. Eskerrik asko. Ez, nik 2 urte eman nituen telebistan, ez da telebista kontuan. Nik uste gehiago hitz egiten dudala, filmaketaz, telebistaz baino gehiago. Eta gauza asko gertatu dira, eta bizi izan ditut. Gertatzen zitzaigun, filmatzen ari ginenean, gidoiagatik, zegoen jende bat lo zegoena. Eta teoriaz esaten nun, figuranteak lotan edo asarre edo hartu dezagun hori, eta izan ere gertatzen zitzaigun, filmatzen ari ginen bitartean, batzu zuten lo, beste batzuk asarre, hori guztia gertatzen ari zen. Eta esaten nien, ez esenatu, eta plano batzutan jendea agertzen da lokartuta. Sinesi nahi dut, ez naizela gafea. Hau isiltasuna, ene ba. Filmaren honegatik, espero dut ez izatea. Nik uste identifikatzea zure pertsonaiarekin, ideiala da ez egitea, ideiala da zuretatik ez, blankatik ez gehiagi jartzea pertsonaiaretan, eta zerotik bakeinu berriak eta gauza berriak sortzea ekin ezina da zuretatik zerbait itxastea, baina espero dezagun Blankari Palomaren ezerez itxastea. Zorionak parrengatik, eta galdetu nion Jaimeri, ea oso zaila den Rafael imitatzea, Rafaelen aurrean. Zorionez Rafael ez zegoen aurrean, horrek lagundu zidan, bai. Baina, jada gidoia irakurtzean, idatzita zegoen, egin beharra zegoen, eta egin nuen. Eta gainera mirespenetik eta amodiotik, zen eta Carlosek bezala nik partekatzen baitut, miresmen hori Rafaelekiko, umetandik, beraz. Erraza da, eta zaila da, izan ere Rafael oso handia da, eta ardura handia daukazu zure gain.
baina saiatzen zara alik eta modurik onenean egiten, baina imitazina da denborak erakutsi duen bezala. Hemendik besarkada bat, eta Peponi besarkada handi bat, lanean nahi baita, antzerki lan batean, eta ez diote baimenik eman hona etortzeko, eta orduan ezin da hemen egon, eta besterik ez. Nahi duzu, galderari bat egin? Hugo, Karol, Joan, produktorea, Santiago. Azkeneko galdera egingo dugu. Mario Casasi eta Hugo Silvari galdetu behar diet, nola daramaten tratu txarra. Hor filmean, Ales de la Iglesia sistematikoki sufriarazten dizueten tratu txarra. Badago maniobra horretan, zer dago horretan? Ni sartu egingo naiz, nire burua barne sartuko dut, aipatu duzun horretan. Haiek hitz egin dezatela. Ez, jakin nuke nola sortzen dituzuen personaia horiek, eta eskuetan dauzkazuen esaten duzu. Ze pixka bat arrutago jongo gara, hau arantzi edo besterik gabe. Alexen eskuetan uzten dituzue zuen buruak, kontatu hori pixka bat. Egia da bai, koinziditzen duela tratu txarren gaia, baina hori personaiekin. Gu oso ongi tratatzen gaitu, eta Alexen estiloa ere oso partikularra da. Oso violentoa, bere artean, eta egia esan, niri asko gustatzen zait, halako lokatzetan sartzea, eta oso pozik nago. Eta ia personaia guztia pixka da kontrakoak izaten dira, eta kasu honetan nire da askoz ezaugarritsuagoa, eta divertigarria da halako karikatura bat sortzea nire kasuan ere, nire baitatik abiatu naiz asko, nik tiparrako horrekin izan dezakedan, komunean izan dezakedan gauzekin, eta bataz ere oso divertigarria da. Eta azkenian, deformatzen bukatzen duzu. Nik oso ongi pasatu dut egia esan. Askatasuna eman dit jolasteko askatasuna, egan egiteko amaieran, eta ez dakit. Amaieran, danez sortzea. Uste dut, azken hauntzi didan personaia dela, txikitea, film koral honetan, baina bai utzi dit egiten gogoak ematen zidana, bapatean haitzen nuen nola esan zidan, Maio, mesedez, nahikoa da, egon geldi mesedez. Baina ez, egia esan, drama bat egitetik zatoz agian, niri gertatu zaidan bezala, kasu honetan, eta aukera hori ematea, eta uzten dizula, konposatzen, konfiantza duela, zuk antzezlengan, probatzen uzten dizula, langarik jartzen ez dizula, eta nik hori lan egin alizatea oso garrantzitsua dela, antzezlentzat. Marioren lana ikusgarria da filmean, eta oso pozik eta oso arronago bere personaiaz. Eta emango dizuet xehetasun txiki bat. Filmatzen ari ginela oso zaila zen esatea moztu, beha jarri zen zuelako, eta gero gertatuko zena zen liluragarria, idatzitakoa bezain ona edo hobeagoa, orduan ezin nuen esan moztu ze behar bada zerbe gertatuko zen. Eta orduan gainerako antzezleek ezakiten zer egin, eta honek jarri zen zuen, eta esaten bueno, Mario jarri zen badu, zuek ere jarri du. Eta hor badago zehazki sekuentzia bat zenean, bi Martekin dauden, eta Marta Gerra musukatzen ari da, ezakit goratzen zareten, eta ja laugarren hartunean, beha aziz dijoa, ez da? Eta laugarrengoan ja bestea ere hartzen du, harrapatzen du, bat musukatzen, baina besteari ere heltzen, baina ez. Bai, asarratu egin zen beretan. Hori bizitza purua da. Bapatean ez genekin gertatuko zen, baina bestea ere musukatu nahi zuen, eta besteak benetan urruntzen za, esan da izak, eta hori montatuta dago filmen.
Dana maitasuna da. Denentzat dut maitasuna, bai. Emakume denentzat. Ez badago beste ezer esaterik, mila esker denei.